Azkenan iritsi da Pariseko bidaiaren izena jakiteko unea, parte hartzea nolako izan da, boleto asko? Bai, ikus dituzu, hemen milaka boleto dago. Hilabete batez aritu gara, maiatzan 7an ustetase ginela, justu hilabetetxo bat. Eta bai, harrera hone izaten du zozketa honek, urterokoa da eta jendei gustatzen zaio. Paris dan, edo ez dakit zer dan, baina jendei gustatzen zaio. Nabaritzen duzu, jende gehiago erosten duela zozketa daudenean, ala betiko martxan jarritzen da? Bo, egia esan normalean ez, saltsa pixka bat sortzeko izaten da, besterik gabe. Baina Parisekoa badu inguruko herrietako jendea ere etortzen da, eta ez dakigu da justu garaia edo Parisera joateko esperantzakin, ez? Ez dakit, eragin pixka bat igual akaso honek euki dezake. Baina, bueno, ez dugu egiten helburu horrekin, zaila delako helburu hori, baizik eta, bueno, herrian erosten duenari ere premiatzeko bakarren bat, ez? Gustora egingo genituzke dozena bat Pariseko bidai, bakarrakin konformatu behar, baina bueno, beste gezpada, jendeari eskertzarren egiten dugu. Esan duzu inguruko herrietako jendea gerturatzen dela, baina kasu honetan herrian bertan geratu da saria. Ezaguna da, esan ezaguna da, Aner, ez? Ez dakit, guk uste berdin diola, azkenean herrikoa izan edo ez izan herriko bezeroak dira, ez? Orduan guk komertzioaren ikuspuntutikan berdin zaigu, hori nori tokatzen zaion, beti ere, bezeroa dan bitartean, ondo etorria da, guztia dira, eta bai, kasu honetan, bertakoa dala, baina beste gabe. Bueno, Errenik eta ben zorionak, zuri tokatu zaizu horien merkatari elkartaren Parisera bidaia. Bila joan zaizuzunean, zer sentitzen da momentu horietan? Oantxe bertan esan diate, eta joek izan emozioa egia esan. Bai, enun espero, eta bueno, a ber. Bi pertsonentzat, bidaia, jasi zara pixka bat pentsatzen, noiz duan, norekin joan? Ez, egia esan ez, oantxe esan diate, eta, bueno, pentsatzen jarri garko nahiz, ja. Igual gurasoa idola esango diet, edo bortxiki batzuk iteko, edo ez dakit.